Pasaiako udalak, zero zabor politikan urrats berri bat emango duela iragartzera gatoz agerraldi honekin. Herritarrek horrela eskatu digutelako eta 2012 urteko itxierak aukera ekonomikoa ematen duelako, Donibanen hondakinen atezateko gaikako bilketa sistema ezarriko dugu. Ezarpena 2014 arte aurreikusten ez bagenuen ere, behin 2012 urteko kontuak ixten ari garela, urtean zehar egindako lana eta kudeaketa ona izan dela egiaztatu da, eta honek ate berri bat ireki digu hasieran egin beharreko inbertsioari aurre egiteko. Hasiera batean Pasaia osorako aurreikusten bagenuen ere, modu bilakatuan egitea aztertu dugu oraingoan, eta pausa bat emateko bidean Donibanen egingo dugu ezarpena. Udalbatzan, udalak zero zabor lurraldea bihurtzeko bidean, etengabe urratsak emango zituela onartu genuen, eta beharrezko neurriak hartuko zituela, egungo birziklatzen mailak handitzeko gutxienez 70-era heltzearren. Beraz, konpromesua betetzera goaz. Herritarrak kezkatuta daude, eta gu ere jakitun gara egungo zaborren gestio eta tratamendu sistemak sortzen dituen osasun, ingurumen, ekonomia eta lege arazuen aurrean atezateko hondakin bilketa dela konponbiderik egokiena. Gaur egungo zaborren bilketa eta tratamendu sistema ez da jasangarria. Kutsatze maila altuak ditu, gastu ekonomikoa gero eta handiagoa da, eta Europako zaborren gaineko lege eta zuzen arautetan esaten dena ez da betetzen. Honen aurrean, Pasaiako udalak egoeraren diagnosia eta alternatiba ezberdinen bideragarritasuna aztertu du. Bertatik ondorioztatu denez, jasangarria izanik herriaren beharretara ongien egokitzen den sistema atezateko gaikako hondakinen bilketa da. Eztabaidatze eta erabakitze prozesua abiatuko da auzo-auzo, jatetxe eta tabernekin, komertzioekin eta landa eremuko bizilagunekin egingo diren bileretan. Bilkura hauetan, herritarren zalantza eta ekarpena jasoko ditu Pasaiako udalak. Honen guztiaren arabera eta Pasaiako bilketa sistema definituko duen erabakiak hartuko dira, kasu honetan Donibaneko barrutiko sistema. Pasaian ondo ari gara, bide honetik goaz. Kontrako hautsek zalaparta ikaragarria egiten duten arren. Pasaian aurka saltzen diren alderdi ezberdinek atezateko bilketa txalotu egiten dute hemendik kanpo. Eta ez hori bakarrik, atezateko sistema ezartzearen alde agertzen dira. Arduraz kokatzeko garaia dugu eta hala egingo dugu. Pasaia hobeago bat nahi dugulako.